Kaixo txoriene, kaixo zigor iturrieta. Oso ondo, posten naiz Patrizia Bitelli. Bueno, gaur zigorrek txarto injaulo, beraz, azarra jarten bada, auki pazientzia. Gaur nostalgika etorri nazni, bakizu? Zeba? Ba, ze, 30 urte beten itxunian, ba, hor daukot oroitzapen bat. Bai, 30 urte beten itxula, eta orduan Denisek izuztan sorpresia da, eron zuztan, zer? Emozionatzen nahi, naiz, kontatu segi eta zein zizun. Gaur intentzua, zatoze. Bai, ez moztu jendea zai dago, zer, 30 urte betetzean zer. 30 urte betetzean. Trauma zenukan, izan behar zenun 30 beteatzea, 30 bete behar zenituen. 30 hor jendeak izaten du pixkatolan. Ba ez. Esan izan horretu. Ez naukan inongo traumarik, oso ondo espatu nahen da oso goxo. Eta Denisek enostan sorpresa moruan, elantxobe ez, Fernando Canalesen jatetxe berrira. Atelierrera. De Letxanobe. Eta orduan bertan proba nauen, olako antxoa lasaina bat oso ospetsua dana. Eta orduan, gaur imitatzen saiatuko naz. Baina ez dut antxoa freskorik aurkitzu. Orduan, potoko sardinekin eingot, eta orduan izango da bertsio bat. Da, lasaina bat hotza jaten dana, eta freskua dana. Orduan, kontakotzu zelan eingoten, eta gero, denbora ematen bosta, ze hau nik uste terrestia amotza izango dela antxoak freskoak ez izan da, eingot bedai giosa batzuk. Olen, sardinekin. Bale, oso ondo. Orduan, lehengo ingot gazta krematxua esnegainakin nahasi, gero perrexila oliba-oliuakin birrindu, pikillo piperrak berakatzakin eta sukriakin erregozi 20 minutuz karamelizatu arte, ondo birrindu, eta azkenik ingot tomate puria oliba-oliuakin birrindu, gero pasta egozi, eta gero platera zerbitzatzeko orduan tomate puria jarrikot oinarri bezala, gazta krematxu geruza bat, pasta bukatzeko antxoak, eta azkenik pikillo piper kremakin apaindu. Giosak azkenengo momentuan izango dienez, ikusiko zuezaren ingoten. Apaindu eta gero ja dastatu, ero gordein bar duzu baita ere? Gorde, danak gorde. Bueno, etxean jango dugu, enpen, ez dago dastatzerik. Bai, hasiko nez lehengo, tomatiak galdarrazatzen, ze bakarrik izango da azalak entzeko. Orduan, atzozuk inzinun bezala untzixan dako, hemen gurutze batin oinarrixan, eta gero, egongo da, 30 segundo egongo dira, edo 20, edo 10, berez, sartu eta segitxuan hemen jarriko ditugu zuritzeko. Badaukat pare baia zuritxuta dausenak, eta horrekin azkenean, birrintzeko garaian, gure krema geratuko da, askoz be finaua, eta hori. Saporia ez da datuko, baina azkenean aguan be, igerriko da. Bueno, errezeta honek egia esan, Fernando Canalesek sortu zuen, honek izan zuen bidaia bat horre asialdera, horre... Hongkonen egon zan, eta harako sortu zuen, ez? Eta horren besteko arrakasta izan zuen errezeta honek, ordutik uste dut ez duela kendu inoiz, eta, holako webgune bat bebai jarri zuen errezeta honen famnan alde, bere inguruko komentarioa, gero egin nahi bazuten, 2007an. Club de fans de la lasaña de anchoas.com Del echanove.com da. Del echanove, bai. Gaur egun ordenako zein luzia, ez? Gaur egun izango zen, lehen hitza hartuta, olako zerbait bleblepa, eta .com. Geixau izango zen, grasixa itxeko, ez? Izena berez, erabilgarri ez da. Eta bertan, errezetia ez da, ez? Osa, bakarri da, olako kontatzaile bat edo... jendeak fansak jartzeko horrenien behin dastatu dutela, bereien eritzia emateko, ero horren ingurua. Nik ez da gaur egun horrein jendeak horri datziko duen, ero ez? Baina, kontua da, errezeta normalitea, izaten da, jatetxe askotan da, galdera hori egiten diogu, ez? Jatetxetan egoten ganean txiloekin, ero lehen ona etortzen zienean, jatetxe guztiak izaten dute errezeta bat, naiz eta beraiek aldatu nahi izan jatetxe errezeta hori, ero kendu beraien kartatik, jendeak ez duela guztien, jendeak juten da, espreski hori jatera horra, ero entzundu gomendatu diote errezeta hori, ero orduan ezin dute kendu, eta hori jatetxe ia gehienetan gertatzen da, izate dute bat dala, baina nago, 30 urte antxoa hau egiten, eta naskatuta nago era bat, eta hori. Honekin, pasatzen da. Polemika bat ero, polemika ez. Batzuk esatu dute, nigoratzen naiz, 80garren hamarkada hasieran, ez dakit, Martinek Donostitik, Bodegon Alejandrotik ekarri zuen errezeta hori, ero Lasarten sortu zuen, baina guk egia da, Lasarten egon ginenean Martinenean, 83 garren urtean, baseukan lasaina bat, antxoana. Hemen aipatu nuen, hotzean egiten zala, antxo marinatu egiten ziela,
eta horrela pastarekin, wonton pasta erabiltzen gendun baita, eta uste dut arek eramaten zuela horrelako pisto hotz bat eramaten zuen, da geruzaka juten zen. Berez igual, ideia handik hartuta, inspirazio bezala. Ez dakit, egia esan hau ezberdina da, ez? Bai erabiltzen ditu antxoa baita marinatuta, eta bai erabiltzen du pasta hau, eta gero geruzaka doa, ez? Hortik tiraka, azkenean da, esatea moduen, ez dakit zen lasaina nokaz batu zuen, lasainak daude, pila bat, zein izango dan aurrenekua, zein ez? Bai, azkenean, gauza da inspirazio bezala hartzia, ez? Bai. Eta, ez dakit norek hartuko zauen zer, baina argi dau, bi lasaina hotz dauzela Euskal Herri mailan, eta... Eta antzekoa daukatela, arebe pikilloa bat zeukan, baina, haizu, ez dakit, hor beste bertzioa dala, baina antza, Martinena badakit lehenagokoa zala, eta, Martine ja dagoeneko hori ez du egiten, suposatzen du, baina hori bai zala tipika, eskontzatan emateko, ze oso komodua zan, nahi dut esan, egiten genitxola olako bandeja handi batzuetan montatzen genuen, eta ero besterik esan, moztu eta hau bezperan egin daukiten genuen, da jendea etortzen zanean, zan plateretan jarri, gainera hemen inuen euskal gazpatxoarekin zijoan, bat plateretan euskal gazpatxua jartzen, eta atzetik beste bat jartzen, beste tipulina, eta irun artean, mailak eta bete egiten genituen. Moldatzen ziren. Bai, orduan, guk gaur berzio hau ikusiko, eta gaina hau da patrina. Hori da. Hau beste bat izango da. Nire izango da desberdina, baina ez. Fernando Canalesen errezetiakin oinarrituta. Bera, Abokadosen Anderrek aukizen programa bandoz. Duela 8 urtero agertu zen Fernando berakin. Hori, Nos Pais para Sosos zaukon izena programa horrek, eta hor agertu zen Fernando Canales, eta nik hor oinarritu, programa hori ikusi, EITB nahieran, eta orduen hartu nauen errezetia erreferentzia bezala. Beraz, ez dakit, zeberak osagaiak eta ez zitxun, hori sekretua bakitzuk gordetzen dela. Beraz, nik programi ikusi da apur bat azaldu zauenetik hartu ditut osagaiak eta neurrixak. Horrengoa foalimotxoa enbarko duzu orduan? Egun horretan foalimotxoa egin zuen, baita ero? Egun horretan foalimotxoa egin zauen, eta da, olako gainera, olako zurito edalontzi horrek, aintzinakoak kristalesko lodixa ezienak horrek. Hau, ipurdia kristala eta txikitoa hausea sartuko zen, kristal gehiago zeukan likidoaren edukiera baina. Eta hori txen dau, foie krema bat, eta gero marmelada bat kalimotxuana. Eta orduan deitza dutza, kalimotxoa biharrian, foalimotxoa. Eta hori itxen dau, nire aldamenian bizidan, Paul Ibarrak, Los Fueros jatetxean Bilbon, berak itxen dau foalimotxoa ze etxanoben urte pila batetan egon zan lanian, eta han kosinatzen dau, eta nik han probauta daukat. Berez, Paul Ibarran etxean bebai, oso ona. Hori, Canales izan, etxanobe jatetxean Euskaldunak izan ezaguna esan dezagun, hor, Michelin izarra eta lortu, gero honet bi eguzki dauzka Repsolekoak, oin, atelier dauka, eta gero baita La Despensa. Hori da. La Despensa del etxanobe. Tradizionalagoa. Bai. Eta atelierra apurtxo bat inovatzaileagoa. Eta aukera daukazu nahi izan ezkero etxera eramateko, zuk ez badaukazu aukerai joateko. Atelierrera, ero beraiegana, beraie juten dira zure etxera, bi aukera dauzkazu. Janaria prestatu eramatea, beraien errazeta prestatu eramatea, ero zerbitzaria eta sukaldaria eramaten dizute etxera. Nik horienak isen, zenik esan dutzut, horrezkero 30 urte beten itxune egunetik gero, probadu dutela, ze katerin baten, han ingauen olako eskaera bat, eta ekarri zozkuen etxera, baina guk sukaldarik eta ez, taper baten, eta... Ordaintzen bozu, Denisen urtegunean etorriko da bera, eta bapatean Fernando Canales etxera. Kaixo Denis, zen modu, zongi etorri etxera, eta gaurko afaria izango da, hau, eta... sorpresa izango zen. Ez dakit, Fernando, segun nordan Fernando jongo da, baina hemen, sukaldari buru berarekin, eta gainera, horre urte pila batean, nire lagun handi bat dago, Mikel Población, nire palako atzelaria, Ostalaritza biok elkarrekin ikasi genduen eta pala txapelketa unibertsitatekoa batera jokatu genduen, bera palista profesionale izan dakoa, eskerra, eskubia zertarako ez duen erabiltzen horietako bat, eta labanakin ere eskerra oso abila dana, eta Mikel agertzen da, hor sartzen bazarete, Fernando Canalesen badauka bere webgunea eta hori, bideo gehienetan, Mikelekin agertzen da, eta Mikel da, mendigo izale amorratua, eta tartetxo bat daukanean, bere tartetxoa banatzen ditu alabakin, eta mendiakin, hor bere bi pasioak, eta mendia eskapada handiak, aurten azkenengoz berarekin egon itzen,
bueno, neguan egin zituen elurte potolo horietan, hanboton egon ziren 2 mutil galtzamotetan korrika, eta beste 3 ero goraino igota, eta ikusi esan ziren. Ikusi duanean norbait galtzamotzetan, banekien zu izango zinela, eta Mikel esan, bueno. Mikel, nik horreka, nik hotzik esteko. Zigor iturrita zen. Bai. Bueno, tomatiek, horrek, etxenobeko lasaña horrek, azkenian oinarrixa dauka, olako, bueno, ez da salmorejo eta ez da gazpatxoa, baina bada, tomate sopa hotz bat. Horretarako ikusi dozuelen, zelako zuritxu ditudan danak, gero birrinduko ditut oliba olio apurtxo batekin eta gatz apur batekin, ez totzat ogimamirik botako, ez totzat berakatzik botako, bakarrik izango da tomate kontzentratua. Gero, gero joengo zari ikuste, baina geruza desberdinak dauzka. Gero, goitik apaintzen doian geruzia, da piper gorri olan saltxa bat. Orduan, horretarako hemen karamelizau eingou, dauko hemen. Pikillo piperrak, Pikillo piperrak, bai, potokua dauzkau hemen, eta karamelizauko ditugu. Bueno, oliba apurtxo batekin, noski, berakatzakin, eta gero oliba olioakin. Eta hor egongo da, 20 minutu, moteltxo. Osa, hori izango dira saltza ezberdin, nahi du esan krema ezberdinak, ez? Osa, oinarrian tomate saltza bat, ez? Hau ere krema moduan jungo da. Bai, guraso erakustia zelan geratzen dan bukaeran, eta argazki bat mobilen. Sorpresari, bai. Sorpresa? Sorpresa nahi dut, itxo ningo du bukaeraino. Sorpresa orduan izango da. Hori da, eta bakoitza bere irudia egiteko buruan nahi izan ezkero. Hori da, hori pasatzen da, ez? Gaur egungo errezeta liburutan eta bakoitzak badauko argazki bat, eta orduan, erresa da imaginatzeko zelan geratzen dan hostien, ez? Baina askotan, aintzinako liburu pila batek, badauki errezeta liburua. Hori da orduan, oinozor apurra saia. Bueno, esan dakoa. Hementxe, azukria, eta berakatza ontxe zurituko duguna. Joango gara, gutxinaka. Hemen xaflatan, aipatu dugu, wonton pasta erabiliko du, hemen daukazuen pasta txinatarrau. Wonton batzuk, wonton deitzen diote beste batzuk, hau, jatetxetan eta nahiko erabiltzen den zerbait da, hor, rabioliak eta egiteko, hau, hainbat errezetetan hauek erabiltzen dira, ze oso praktikoa dira, izozgailuan erosi aldituzu, izozgailuan gorde eta ero behar dituzuenean atera, eta, hemen txorien egin gauen, nik inauen errezetia, rabioliak wonton txantzaken. Hori da, horrekin inaduzu eta edozein betegarria hartu, eta ero bieratara, ero egosita, ero frigituta ere jan aldira. Txinan, normalean hauek askotan frigituta egiten dituzte, labean ere erre aldira, eta kurruzkari geratzen da, eta txinan oso ohikoa dan, plater bada. Hauek, antza, txinatarren urte berri egunean, aurten izan dela 2007 urtea, 2023an, txinatarre egutegian, izan zala, aurten izan da, otzaiak 10ean izan zala, ohikoa da, zilarrezko txamponak sartzea hor barruan, eta, gero ez dakit, hori, jan ez dute, gero... Sorpresa, ez da, hemen, gu normalean, errego pilean, ateratzen zaigunean babarruna, bate baino gehiago tragatu izan dut. Ez esan, seguru bate baino gehiago, nahi eta, gero urren urtean ez ordaintzeko, tragatu izan duela, baina, zilarrezko txampon bat, bintzatu urrengo gunean itxoin eta garbitu zazue, eta ateatzen denen. Hemen esne gaina, eta gazta krematxua, eta hau izango da, lasañako betegarrixa eitxeko. Nik wonton pasta gero, bigarren errezetarako, beste ore baldortu dut hori, supermerkatu txinatarretan eta oskailuan egon diba. Hori, wonton pasta, eta gero nik giosak erabiltzeko pasta berezi bat bai erosi dut, eta orduan, sardinala eta pila bat erosi nagoen ez atzo, esan dut, batzuk izango die errezeta honetarako, eta beste batzuk, ingio ditut, giosa bete batzuk, sardinekin. Zer dira giosak? Giosak die, hemen esaten ingo ditu kroketa batzuk, ingo ditu kanal hori batzuk, hori igual, baina giosak igual jendeari... Giosak die, honek, normalian sushi jatetxetan eta saltze itxuste, holak, empanadilla batzuk izaten diela plantxan, lehenengo, egosi txamoruan ematen dabe, baina plantxaren jako ebi, gero ikusiko zue... Gorritu inbar dira, alde bat. Zera itxen dien, eta hori, oso ondo ataratzen die, beraz, gero ingo probia. Hau, ez dakitzelan atarako zan, behitxu ze igual bateon batek ez, horrezaten dau, behitxu, eskenik, justo nere herrixan, ez dakit txikixa da, eta ez dakit supermerkatu, hori ez, txinatarrik.
supermerkatu handixetan eta igual noixian baina aurkitzuko zue interneten, beti. Baina bestela igual empanadiak itxeko hori. Horrekin igual ez da holan hain finatarako, baina erabileik da goxo-goxo. Hemen patre etorri zen, Iñaki Uribe, Durangoko saltzan kateringekoa, eta inzigun, olako ravioli makaiaoz betetako ravioli faltzu batzuk, kokotxarekin. Eta zer din zuen, pasta hau erabili beharrean, hori ravioli egiteko erabili zuen empanadian orea, empanadian orea egozita egiten baduzu, labean ero frigitu eta beharrean, geratzen da holan gelatinoso moduan. Orduan, entzuena da, oiek, betegarrian goratzen zein zen, baina gero bai erabili zuen plaktona. Plaktona sukaldaritzan modan dagoen zerbait da, ematen dio itxaso zaboro ikusgarri bat, hor lortu dute plaktona lortzea, eta da horako berde kolore poli-poli bat ematen diote saltzaile eta izuen plaktonarekin pasta hori egozi, betegarrian goratzen, eta egia da, oan sartzen zenuenean, itxaso zaborea zeukan, testura, bazan, kokotxena, holan pixkat, gelatinosoa, baina ez zeukaten, ez itxasoko ez ezer, ez da, plaktona hori zeukan, ez zeukan kokotxarik ez ezer, eta bazan holan pixkat, trampanto joantzeko bat, eta oso bitxia zen, eta erabiltzuen hori, pasta hori, erabiltzen dana, empanadiak eta egitekoa. Bitxu bitxia ez? Azkenean, errezetak moldatzeko 1000 era dauz. Biteli gauzatxo bat? Kontau. Honekin, guontonakin, Perura joan algara. Guontonekin Perura? Bai, migratzaile txinatar asko joan da daude ahora, eta eraman zute, eta zuk prestatu behar dituzu, badakit, tekeinoak. Bai, ez dakit noizko gidoian daukadan hori, baina bidoi nagoen errezetean. Nik irakurri tekeinoak inbar dituzula. Tekeinoak dira, Peru, Venezuela batzuk hor burruka daude, esate dute Perukoa bestatzu Venezuelakoa. Nik betze dut Venezuelakoa dira, Peru, bai. Hor daude, zebatzuk esate, Perun behintzat aspaldidanik, Perun egia da, Venezuelan gaztaz beteta egiten dituztela normalean, Perun betegarri ezberdinak eta tartean cevichea, kangrejoa erabiltzen dute, baina kastanak egiten dituzte, eta hau erabiltzen dute, gero frigituta, guanton pastarekin egiten dituzte frigituta, eta horti badator. Nien noa esaten nungoa dan lehenago. Gure julentxo badezpada Peru aldera pasatua erratza, nik egia esan ere, gero pixat, gustatzen zaitoloko gauzak irakurtzea eta behiratu dut, baina bai, Venezuelan ere oso ezaguna dira tekeinoak, eta nungoa diren lehenkoa, ez Martín, Fernando Martín. Hemen txeba gabiz prestakuntza desberdinak eitzen, ez? Hori lehen azaldu dugu laburpenean. Hau inta gorde. Gabiz gordetzen. Hemen dik, gazta krematxo eta esnegaia, behitu zelako politxara datu dan, hori gorde ingo ontxe, perrexi olioa. Orduan horretarako perrexia, oliba olioa, birrindu, eta Eta gorde. Dana gorde. Motel ibilizara da nik izateko. Ez da argi geratu edo? Ez, ari nintzen, pinganilletik ari zitzaizkian tekeinoan gauza, eta ez dakit, asmatu zuena pekeinoa salako, tekeinoa jarri zizkioten, hortik zerbait esate, baina, esan dakoa, pinganilloan bestaldean da ona, Venezuela aldera tira iten du asko, desente daukagan, familia, eta... Zara txik estan pizten? Zatik, ez da bolako entxufauta. Entxufauari da, bolako ta... Eta hau ez da gaurko kontua. Bago zertatzen da, gu juten garenean garbitzaileak dana entxufe guztia. Nik ez da etxea norbaiti hemen entxufe batetik, txispaso batekin errezitzaion, baina etortzen garenean entxufauta dauen guztia. Zu, nile eixo etortzen, bat eta lehenko gauza egiten duena entxufea jartzen joan. Eta hori egia da gaurre, ahaztu gintzai jartzea, onartzen dut, parkatu. Baina badakidana urrengo pausua zein izango da. Perrexil oli hori gorde ingo du. Bai, hori bai. Eta baina ez dut gordeko lan ontzi honetan. Mintxa buskat olako bibero itxuak, honek ez die umienak, umienak ez erabili gauza honeitarako, baina bai, hor dauzkat, eta, hori ez dakit dotoro geratzen da, biberoiak zara... Oso komodua dira. Horrekin egin, da... Duela bi iruaztea izan ginen, horre Bermioko arrantzale egunean, eta hor, ekintza politia geratu zen, izan zen, batu dira munduko 7 herri, eta herri bakoitzak gero herrialde, eta horre tartean daude Bermeo, eta daukate danak
atunaren arrantzarekin zerekusia, ez? Eta hor daude, Seychelles uhartetako herri bat, gero Filipinas, Ecuador... Seychelles izango? Ez, Seychelles. Pronunziazioa garrantzitsua da. Bueno, itxoin, mostu ditzu momentu batxo bat, hau, perrexilolioa, inda, perrexilolioa... Eta gorde. Eta gorde. Eta gure bodozu bai, holan, berak daukan kolore berdia da klorofila finkatzeko, aldozue 70 gradura minutu baten edo kosinatu, hori olako robot baten edo kasuelan, gero oliba olioakin infusionatu 25 minutuz, eta gero iragazten dozuenean aukiko zue olixua berde-berdia, eta hori aldozue auki eta erabiliko dozuenean. Gu kasu honetan, dana birrindu, da hemen sartu dugu, espres erara itxeko, berez? Jarraitzen dugu. Bueno, hori, Ekuadorrekoa, gero Bretainiako beste herri bat, eta ingen itxuena da, 140 lagunentzako 7 pintxo ezberdin, atuna oinarri zeukatela, herrialde bakoitzako kultura gastronomikoakin batera, eta zan, nik kosinatzen, errezeta bakoitza egiten nuen bitartean, olako xokuk dena aurreratua, montaia bakarrik, jo maia bertso botatzen aldamenean, eta ero atzean, zegoen lantalde handi bat, 140 pintxo bakoitzan egiten, eta horretako biberoiak eta oso komodua dira, azkenean, bata bestean jartzen dituzuan irekita 140 plater txiki, eta batek atuna jarri, besteak biberoi batekin, hemen guacamole, puntu bat, beste bat, hemen zaizer, pak, eta biberoiak asko erabiltzen dira. Sukaldetan da jatetxetan, pilo bat erabiltzen dira, biberoiak, apaintzeko eta hori, oso komodua dira. Hemen esan dut zueten bezala, ez dugu salmore jorik ingo, bezaz ez dugu berakatza sartuko, ez dugu ogi mamirik besta sartuko, eta gazpatxo izango bazan, bazkenean, bakitzuelu, sokerra, piper berdia, aukiko zaben beste barazki batzukuk, hola egin gau, eta, ontxe, hau, birrintzera. Birrindu eta gorde. Birrindu eta gorde. Gero, azkenik, egin gau, haue bai, birrindu eta gorde, eta igual, dana eina dauenean, etorriko gara berriz. Bale, entzun dago ez da? Bai! Ni ia gorra utzi nau! Gure pipertxuak hementxe, karamelizatuta, tomatie oinarri xabe bai eina, dauko hemen gordetako perrexilolioa, pasta eta hementxe gazta. Beraz, falta jaku bakarrik, piperak, birrintzia eta gordetzia ondo... Gordetzia, eta ero berren, bale. Eta ero, hauek, egin dala, egozin barrituzu, eta ero ia izango zen muntaketa, ez? Hori da. Oso, eta azkenean behitxut, bikutzetan askarra bingo nahuela, baina... Baina bilibi gara kontu kontari, da azkenean ez dut bigarren erreztia egingo, hori gordekot, eta... Hombre, pausuz berdinak desente hondi, Pater, ziren tontoka, ez da asko, baina, baratxuria zuritu, ipini, prun. Gero hau birrindu, perrexillana. Denbora joan iten da. Badauka bere gauzia. Denbora joan iten da, eta nik ematen dit, atzo izan zala Euskalduna ontzioletako asuntua nik goratzen naiz, 1987an ero izan zen udalekuetara joateko orduan autobusa hartzen zenan Euskalduna zubia zegoen tokian, eta guan pasau ginen Polizia Nazionalaren kargen artean eta Euskaldunako langileen burrukan artean, eta guk ezagutu gendun, Euskalduna untziola horregon zana. Urte batzu da Euskalduna, zuk ezagutu duzu Euskalduna jauregia, musika jauregia, aretoa. Hor museua dauela. Horregon zan, 1900 urtean sortu zen Euskalduna untziola, eta gaur egun hortik Karola grua da ona, museoan da ona, Karola grua geratzen da, eta gauza gutxi gehiago. Eta horregon zan, untziola hau izan zen, garaiko garrantzitsuenetakoa, zaizemat, milaka langile izan zituen, eta hau ja, 1970 hamarkada bukaeran ja hasi ziren hor, zorrekin zituzten langile zieten ordaintzen, eta 1984 urtean erabaki zuten ja untziola itxingo zutela, eta hor, dienak eta ez, egin zituzten bertako langileak itxiera hori ekiteko, zen langile pila bat, milaka pertsona kanpoan geratu ziren, 1985 urtean mantenimendu lanak eta 200 langilekin bakarrik zituzten, beraien plantillaren 100%, uste, zala bakarrik? Bai, estarri gabe geratzen egin. Eta gero kontua da, 88an itxi zutela ja erabaki zutela, eta gero etorri zan, gaur egun ezagutzen duen proiektu guztia hori, ez?
jauregia, eta, bueno, handago Bilboko orkestak bertan dauka beraien egoitza, Ken Zazpik bertan kargatu zuen beraien disko famatu hori, eta, bueno, hainbat eta hainbat kontzertu, eta ekitaldi antolatzen dira. Abestia gureso? Zein? Abestia gureso abestin bat? Ez du, bueno, baina bibolina joten badiazu, orkestarekin batera izan zen, bibolina joten badiazu? Betxo, bakitela bibolina joten. Horregatik esan dizut. Baina, zu badakizu bibolina hasi zinenean ikasten, hori zazan, katu mariatu baten zagatatzen dukate. Bai, ero, bibolina ikasten ari direnak, gaine ikaste dute lehenengo, bueno, nire arreban kasua, izan. Nino, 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 ni... Nino. Beste abesti batzu da dakizkiguen. Nik 5 urtetatik. Bai, hasi eran. 18 urtera arte jo nauen biolina, beraz urte pilar, eta 18 urtekin bebai, holan soratzen zen, katu. Katu mariatuaren zahata hori, ez? Eta bizilagunak zezaten zuten? Bizilagunak posek. Gurasuak, ez, oso posek. Bromatan zen. Bai, oso ondo. Bueno, lasainak ingo izela. Engo wonton xafla honek, ez ebez, 30 segundutan ikusi duzue segitxuen itxen diala, berez, honek ingo itxugu busti, holan, eta gero hasiko gara, gerusak eta osatzen orduan. Gerusak eramango dabe, lehengo oinarrixan, tomatia, gero xafla bat, gero gazta, eta bueno, jongo gara holan osatzen gutxinaka. Bueno, lagunok, hemen ertzainak bestiak esaten zuen moduen, eutzi hor euskalduna, zuek eutzi hor, pantailan gurekin, ze, bueno, goi mailako errezeta baten behar dezuegu. Nirea gero esan dezagun klasiko handioa da. Nik uste dut mendira eskalatzen da juten garenok eta beti egiten duguna, eta etxean kozinatzen hasten direnak baita ere, eta batez ere kirolariak, hidratuak eta proteina naztu nahi dituztenean eta boloñesa bat egin nahi, ez? Baina, bueno, hemen daukazue, zerbait eleantia egiteko aukera, eta gero bestela, bestia izango za. Izango da dotoria eta politxa. Beraz, behitxu, nik ingo ditut 2 lasaina. Horan, txiki, bat guretzako eta beste bat lantaldiantzako. Orduan, hartuko, xafla bat. Bai. Ingo, holan, gaztakinta bete. Hau kontu gero delikatua izango da... Hau, platenean bertan patria montatzen azizkero beto, igual? Igual arrazoia eukotzu, baina ontsia asinaz, gero ingot bestie. Vale, orduan, zerbait lortu beharko dut hori, altzatzeko. Platerera eraman ahal izateko. Ondo ikusten datzut. Peitxu hau, kenduko, hori da. Gero honekin altzauko, hau jarriko, hemen, oinarri bezala. Hau da, tomateak eta olioa bakarri zukan, ez? Tomateak eta olixoa bai, eta hemen txe, beste apurtxo bat. Hori da. Hau, zabalduko? Hau, usaina eta ez du, nire bakuse etorri zaila lehenengoa. Hau, hogitan, holan, igursteko eta goizetan. Zantxartu gongo ez? Ura espiko pixatekin, nio. Gero, altzauko, honekin, bueno, lehenengo batengot, holaxe. Holan, gazta. Eta hori da gaztana, zan gazta krema. Bai, gazta krema bat, honek dauka gazta krematxua eta itxeko belan apurtxo bat harinaua, esne gaina. Egingo bolan gainean. Aber, zelan ataratzen da, gero Fernando Kalasek ikusitza da. Fernando ez daki euskeraz, baina... Zer neska horre egiten ez dakize? Mikelek euskeraz ondo iten du, eta Mikel egotea bestaldean ikusten du zaioa. Berez, epaile izango da Mikel. Hau gero joango zen hori, antxoa freskuekin, nik ez dakizela ningo dauen da, nundik ekarriko itxun zen, nik abenduan proba nauen da, hor antxoa freskuek behintzat supermerkatuan ez da egoten, eta nire arraindegi xan, beraz, ez dakit. Eta marinatuta zeuden? Antxoak, bai, ez? Ez dakit, nik pentsatot ingo ditxula, bai, marinatuta ospinetan basau zen, baina, hainbeste denboran, ez dakit. Bai, baina, bueno, marinetan honek bokarta eta honek marinatuak egoten dio urte guztian zehar, agian berak ez ditu marinatzen, ero konserberan bati eskatzen dio bere errezeta pasatu eta esango dio. Agian bai. Nahi dut, horrela marinatzean eretzako antxoak. Eta igual ingo dizkiote, takit. Ingo bolan. Lako lerro batzuk. Pikilloa. Hori da. Eta hemen perrexilla. Eta perrexilla. Bueno, hola xeia, seinale. Hau da, gure sardina, lasaina, hotza. Banik, oine, probatu gabe, aukera, bai? Hone sabore gehiago izango duela uste dut. Bai, Hombre, sardinak, sardinak konserban iritzen zait gauzat zoragarria. Eta zapore aldetik eta
potentia dan zerbait. Eta errezeta hontan, nik usteot, hau, antxoana baino, niri gehiago erakartzen dit, antxoanak baino. Bai. Ba, bitxu, hemen, saiatuko naz danetatik apurtxo bat hartzen. Kombinazio ez dakit, gaztana, hor, ez? Bueno, baina gazta, xuapi da. Bai. Bueno, dana barrura. Ojo, alkesto, esaten dana. Buruz blabana. Jateko igual apur bat zerosua. Baina, goxo-goxua. Oso ona. Oso goxua. Eta, gero zuk zer? Baina, oso ona da. Fernando, ikasi, Pasako zut erresta, Fernando. Sardinakin obia bada. Ba, errezeta moderno batetik, zandakoa, klasiko handi batera, espagetiak atunarekin. Eta, bueno... Atuna kalitatezkoa gainera, Kalitateko atuna. Espagetiak onak ekarri dut, albaka. Tomate ere, bueno, konserbako ekarri dut, baina gaina emango dut ikutu berezi bat gero ikusiko duzuena, eta ingo dut oso italiar erara. Orduan, azalduko izuet errezeta nola ingo duan, eta ikusiko zuen nola etxean zuek ere prestatuko duzuen. Lehenbizi, kipula eta baratxuria txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu oliba olio txorrota batekin. Tomateak eskuekin birrindu eta kipula erregozita duenean gehitu ingo dugu. Pasta egosi, eta tomateari albaka bota ondoren pasta bertara gehitu, atuna gehitu eta zerbitzatu. Patrik esaten duena, arraia tartean dagoenean, gaztagabe. Ezta? Hori ikasi du ni zurekin, nik gazta botako nioken lehen. Beitu, botatzeko aukerie bebai badago, baina, ez duguna nahi da italiarrak asarratzea. Ez dugu nahi italiarrak asarratzea, eta zigurak esan duen bezala, bitxu, osagaiak gutxi dauzinen, bueno, beti osagai onak aukeratu bide, baina batez be, errezta baten, 4 edo 5 osagai badauz, onak izan bidiez, azkenian ahora sartzen dozunean bebai, hori, igerri inbida. Eta lehen bermio aipatu dugu, ezta? Bai, hor egon zan, zigor lanien, eta xaukukina eta eitzen. Bai. Orduan inzinuen errezeta hau? Ez. Antzien, egia esan, pixkat, moderno bat, baina dan azien bertzioak, hau da. Bermiokoa egin gendun, azkenean, atuna tomatearekin. Bai, atuna tomatearekin nola zan, egin du kipula, eta kipula ondo erregozi, baratxuri pixkatekin, eta erorri bota gain izkion tomate lehorrak pusketatan. Eta ero zan, konserbako atun pisketa bat olan, eta gainean kipula potxatu hori. Ezer gehiago. Gero zegoen poke bat egin duen. Ez lako modernoa ibili zineten. Bai, baina pokean zein da osagai nagusia? Hor, arroza asko egoten da, ez? Bai, arroza oinarri beste da. Bai, baguk egin duena guztiz kontrakoa. Zan, atuna zan plater nagusia, eta bestea poke baten juten diren osagai guztiak pixka bat atunan inguruan. Eta hori marinatu hasi, joan. Gero egin duen, holako frantses saltza batekin, txampiño gehiekin desnegainak egiten zana, beste atun bat, batzu plantxan, beste atzu marinatuta, holan, pixkatanetik, atuna ezin zan falta. Ez da argi dau, atunan hiriburua Euskal Herrixan, dala, Bermio. Eta, bueno, Bermiokuak dibe bai, alakrana ez, 2009an hor Somalian baitutako itxasontzia, angua da, Pebasa bai, 1961 sortutako enpresia, ez, atunan inguruan, eta gaur egun bizirik daroiena, eta lelena izan zala. Eta, batek grazizet moto ez da izenak? Zein? Alboniga. Ez albondiga. Alboniga. Alboniga zer da hori? Eban atuna enpresa bat. Bai. Bai, Bermion dauna. Konserbako erabilgleuna, eta hori badauka bere historia, Serratz. Eta Serratz holan etorria esatazu. Bermion, Serratz. Bueno, bai, Serrat hau izan zen, 1800 ze urtetan etorri zen, katalan bat zen, Bermion bukatu zuela, eta ja etorri zen hori, atunan konserberen inguruan lan egiteko asmoarekin. Basokan ideia hori buruan. Eta gaur egun, hori, Bermioko konserba munduan eta referente bat, eta egia esan, oso nago destu, esango zein dan honena erosinen, baina bai hangoa, eta guri egun hortarako beraiek utzi ziduten beraien atuna oliotan, eta, lakranakoakin erabilik endun gordinik, etxe bastar atuna, eta gero gordina bestea, ero kozinatuko hau. Eta zerratena, nik, eta zerratzen, hori, Bermiokoa da, bai, betikoa. Betikoa, baina, egia da urte batzu,
bertan zemazkila. Bai. Eta bueno, konta ule lehenko zelan duen errezetia, mostu baino lehen. Oliba olio txorrotadon bat, eta, bueno, a ber, ez da gukien ez toz salteatu, ez, errego zingo dut, baina gehien bat gero, pasta guztia hemen, behin, egozita dola, bertara botako dudanez, bai nahi nuen zerbait, zabalabarik, holan, sakona nahi nuen, orduen, bueno, kasuela bat erabili barrean, sartai bat erabiliko du. Holako guok antzerako honek. Bai, gehien bat, hau eskura neukalako, sartai beste horiek badaude batzuk burniskoak horre beltzak, pixkat oinarria esain estua zabaltxea, holako bat eukiten baduzu ere, ondo, kontua da gero hemen sartu behar dugula, tomatea, pasta, dena hemen sartu behar dugula, orduan, komeni tokia izatea. Bueno, bermiotaz gabizela berbaitzen, aprobetxoko esateko, 50 ontzi atunkari dauzkiela, eta sortzen da bela 6.000 enplegu urtian. Berez, bueno, 6.000 enplegu, guratezan, osuen. Ez urtian urtero 6.000 berri, baina, bueno, 6.000 enplegu dauzela horrez. Beraz, bueno, ez da utxarto. Eta gero, tunido tropikalen arrantzan, bebai, 110%, oza, mundukoa, 110% bermiokua da. Arrantzan, bai, Berez, hortxe geratzen da datua. Eta dana bermion ez daudela, munduan zehar, hor itxaso barean eta hainbat arrantza dontzi zehan, handik han arrantzatzen da pila bat, eta jendea han egoten da urte, arrantzan han egoten da, eta gero handik gero arrantza itxasontzietarik karga itxasontzietara pasatzen da isostuta atun hori, eta gero ona ekartzen da, eta mundu bat da, egia esan, eta hemen nire miresmen guztia arrantzalei, egia esan, lan gogorra dala, itxasoa, danak ikusten holan, bare eta holan da honean, baina itxasoa zabalean. Omenaldi bezalain, gurosu, holan ez, igual marinelen bat bada hau ikusten da, bixari itxasonatzen da, eta gurosu isilik abestu? Gurotzazu abestu, zoze? Bitu, lehenean, abainoko jaiak izan ziren, eta txornetan bakozen jartzen zaren patre. Nortzi, txuri, poli... Hau ez da Euskadi gaztea, ez eskatu mesedez musika. Kozinatu baino gehiago abestu iten dugu zaio ondan la ostra. Biteli. Ez que hau zau aprobetxain, mira. Hori da, eta nirea guztiz kontrako danez, nik egiten duan nahi, aldala, nire edertasunarekin betetzen dut pantaia, noski. Ze esaten zinun, abainokoak? Bai, hemen kipula erregosten daula, gatz pixka bota diot, gero, espaetiak. Bai. Gaz desente. Gaz desente, eta 10 minutu, egon behar dienez gero, denbora kalkulatu behar ditut, eta tomatea. Hau, egia esan pilo sukaldari italiarrei egusiet, eta peti hau iteko desiatzen egotena. Zatenan, eskua garbia izan da. Osa, kontserbako tomatia erosi osua, eta gero, ontzi baten aporto. Bai, eta honek emango dio lako beste ikutu bat. Bai, bakitzu saltzen da bela birrinduta, eta satikabe, bai, saltzen da. Bai, baina ez da sati berdinak. Haiedan berdinak eta ez. Hone beste zerbait izango du, beste maitasun bat, beste ikutua dauka, eta hobeto birrintzen da, ze nik hemen nabaritzen dut tamaina, eta arek handiegia. Baina honek txarrixan eskuan txarrianka beti ematen dio zapore, urdai azpiko zapore ematen dio, bai, eta bueno, hor komeni, atzazala segun zertan ibili da, nire semeak enituzke hemen utziko sartzen, zera, nik ez da egoten din petrolio da topatzen, eskolatik etortzen dira beti atzazala belbeltzen zaken. Bai, esan bina horako txarrikeri bat. Ez dut esango gero kontakuz. Bale. Off the record esaten duna? Off the record. Off the record, bale. Bueno, ikusten duzu, ez, benetan, ondo birrintzen dala, oin, eskua garbitu, eta imar dudana da, pasta egosten jarri. Hori da, jarriko atzundik? Bota, bai. Ni bien mitjartean, atuna, bai, mesedez. Dana barrura? Bai. Eta, oin, ja? Holan, dana, biteli. Ointxe, hau egosten dan bitartian, Txon, baina, garrantzitsua da. Bueltak ez dizkizu eman, batre. Sartu inbarko dugu. Bueno. Guk goratzen ez gure etxean lehen kasuela geneukana oso txikia zen. Eta espagetiak imar zenituen, bigundu ezin sartzen zuti. Eta orduan imar zen, beruan sartu eta ero pixkanaka okertzen joan. Eta esaten duzu, horrek badauz pertsona batzuk itxen dara erritxik apurtu da horren sartu. Horrei zein gotzau. Horrei, itxasoan alakranan sartu eta ero itxaso erdian askatu eta bota. Guk ez. Italiarren batek ikusten badu hori, sakrilegioa eira. Eta ni Patrizia Bitelina zenez, nik egin gotzuetan. Bai, zu egitako eza. Bueno, ez dakit zer da okerragoa.
berai eizeik ematen dien min gehiago. Hemen hartu pasta eta hola moztu eta hemen hartu. Ero platerean dauenen labanakin moztu. Ja, hori be. Hori ere... Hori, 4 urtetik gora basoiez, txarto. Nik... 2 urte txokin, bueno. Onertzen dut nire txikiari lurreri oraindik moztu iten dizkio da lapixi. Bai. Hartzen dituzte guraizeak eta ras. Umia bada, bauka itzakia. Bai, baina bestelaz. Bestelaz. Ekik gaina berak esatzea, eta ni zuen nagusien moduan. Tazten dan txiri buelta, ordu erdi, espaetiak hotza jaten ditu, baina egia esan, prozedura ondo iten duela. Bale, gure espaetiak egosten, hauei, 9 minutu emango diet. 9 minutu, gutxi gora era, tak. Eta hemen kipula martxan, eta esan dakoa, tomatea botako du. Eta gero, izango da, albaka ostoak bertara, espagetia bertara, gure atuna mamurtuta bertara, eta inungo misterioik ez daukana, eta bueno, balen esan duguna, mendian eta kirolariak, pixka dalperra badia, hau bada, ez? Hidratoak, proteina, barazkia. Oso osasuntxua. Eta pixka danet izartzen duzu. Hau, barazkitzat hartzen da? Hemen kipula daukazu, barazkia. Later orekatu da. Eta hain esaten dut da, osto berdea behar direla. Osto berdeak ere bai. Txikitu gabe, horrela bere hortan, albaka pixkat. Utzi, 8 minutu falta zaizkio honi. Gero torriko da bukatzea. 30 segundu besterik ez zaizkio falta, eta jango itxu hori bai, Kruntxi. Kruntxi bai, Ez pixka. Bueno, gure tomate saltza, konzentratu da hor, eta oin, atuna, beldur gabe, desente, Eta orain, botako ditu gure espagetia barrura, eta bere ur pixka bat. Honek ingo duena da tomate saltza itxastea gure espagetietan. Hemen dagoena da, daukagu bere almidoi guztia. Eta gero egosketako ura? Pixka botako dio. Bai, ikusiko du. Ea nola da hone... Eskatzen dut zuna. Hori da. Eskatzen, hitz egiten jongo naiz bererekin, eta eskatzen didanan arabera... Nox! No, Epa. Bueno. Eta hau, zein ezaio gustatzen errezeta hau. Bai, botako dio pixat, Bai. Eta, botari da nadalen, piper beltza, tomate saltzari, piper beltza, eta ala ikutu pikantia bai. Bueno. Aspaldixan ez dugu erabiltzen hori oliba olio pikantia zeko guna. Ja, kendu ziuten, ez da, hori, nik usteot Albertok desagertaraziko zuela. Hor da. Ez duz ikusten. Señales ekatzen nahi dana oin. Ez que zube bai dana kontabioso mutil. Guk hemen, txorienen sekretuik ez daukago. Plater sakun bat Platri. Eta, hau pixkat txukundu. Txak. Orduan gazta ez honi, Ez. Gaur ez. Italiar hauek. Hori, oitxe itxen daue, arrainerako eta olako nahasketa bat itxen dauela, igual ogi birrindua berakatzakin eta perresiaekin, hori gurinien, hola txigortuta hori jartzen dabe gainetik, emoteko beste ikutu bat, da kurruskari puntu bat, eta... Zeratik hendi duiate saltza? Hortik eman behar dizute? Bai. Magia. Bai. Botaz. Bueno, bota. Zenbat, zuk esan, Bali. Itali, Gero lan nik jangot, hori trukoa. Bueno, hemen daukazue, gure espagetiak atunarekin mina bersioan. Hola, Patri's version. A ver, eman. A ver, esaldu zelan da, noin. Bueltak horreman, altzatu, bueltak eman... Italiak izango bagina, ez garela. Argi, ez badak eratzen. Ingo gauen, ladama hielba gaun gauna. Bai. Hori, espagetiak partekatu baina. Ez, gaina nio. Hobeto distantzia. Bai, mesedez. Zorain dik... eskutik jan, eman eskukoa, pausu nahi ni jango zure eskukoa, Patri. Pauso gozua dago,
Bueno, agurtu ostian, jango tau. Dino mogula. Bai, bueno, zigorrek esan dau, bixar gatozela. Etorrik asko. Agur beharte. La pasau,